Mila esker, egun on guztioi, gaur hemen izateagaitik. Eta, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiote bai Euskarara ziurtagiriari, behintzat gaur hemen zuekin izateko aukera hau eman digutelako Fremapi. Gaur jorratuko dugun gaia, hitz potoloak ditu, kalitatea eta erantzunkizun soziala, eta nolabait, bidai honetan egingo duguna da, Fremapek ekintza garatu dituen bi arlo hauetan, eta gero baita ere, Euskaran egin dugun garapen hori, nola lortu dugun integratzea bai kalitatean eta bai erantzunkizun sozialaren barruan. Ni lehenik eta behin, Fremapen aurkezpen txiki bat ingo dut, ez dakit denok ezagutzen duzuen, zer den Fremap eta, azken finean baita ere zer den mutua bat. Gu lan osasun munduan mugitzen geha, mutua bat enpresa elkarte bada, lan eta gizarte segurantza ministeritzaren zuzendaritzapean egiten dugu lan, ez dugu dirua irabazteko asmorik, esaten den bezala entidad sin ánimo de lucro, eta beraz guk urtean zehar izaten dugun emaitza positibo hori, berriro ministeritzara bueltatzen dugu. Guk egiten duguna da errekurtso publiko batzun kudeaketa, enpresak kotizazio batzuk egiten ditu, hilero, eta guk kotizazio horien parte batekin egiten duguna da kudeaketa. Eta jardueren artean, esan genezake, laburbiltzeko gure lehen jarduera prebentzioa dela. Lan osasuna da gure helburua, eta ez da helburua istripu bat izan eta gero zerbitzu bat ematea, baizik eta alden heinean istripu hori ekidin alizatea. Orduan, prebentzio izango litzake gure lehengo jarduera, bigarrena, istripu bat izaten denean, logikoki, istripu horren ondorioak atenditu alizatea. Bai medikuntza arlotik eta bai prestazio ekonomikoen arlotik. Horrez gainera, lanekoak ez diren gaixotasunak, gaixotasun arruntak bezala ezagutzen diren gaixotasunen, kudeak eta ekonomikoa egiten dugu. Baita ere, eta hau berria da, autonomoen langabezia kudeatzen dugu. Eta laugarren jarduera bezala, esango genuke gaixotasun larria duten seme alabeen zaintzarako prestazioa. Hau prestazio hau lehengo urtean atera zen, eta baita ere, gure izaerakin ez dauka zer ikusirik, lan arloarekin ez dauka zer ikusirik, baina bai, lehen esan dudan bezala, ministeritzaren zuzendaritzapean gaude, eta ministeritzak guri eman digun arlo bat da. Gure inguruan, 14 zentru ditugu, ospitale amankomunatu bat, eta gutxi gora bera 180.000 langile babesten ditugu. Eta gero, enpresa hemen Gipuzkoa, Bizkaia, Araba eta Nafarroan 250 langile gozatzen dugu. Eta langile horien artean, ditugu prebentziko teknikariak, medikuak, erizainak, fisioterapeutak, eta kudeak eta arloko pertsonak. Eta hori da pixka bat mutua baten kontzeptua, eta guk hemen inguru honetan ditugun errekurtzoak. Kalitatea. Zer da kalitatea? Gauzak ni beti esan de kalitateari buruz definizio asko ezagutu ditugula, baina kalitatea beti niretzako da gauzak lehenengoan eta ondo egitea. Gauzak lehenengo saiakeren egiten ditugunean eta ondo egiten ditugunean, inor ez da kalitatearekin ohartzen. Inor ez da prozedimenduetaz gogoratzen, baizik eta lehenengoan egin dugu eta emaitza ona izan da. Guk gure kalitatea nolabait urtero helburu instituzional baten inguruan jorratzen dugu. Eta aurtengo helburu instituzionala zerbitzu bikaina da. Hau da, gure bezeroei, bai istripu izan duten langileei, gure enpresei, erakundei, azken finean harremana ditugun edozeini, zerbitzu bikain bat eskaintzea. Hori da gure helburua. Guretzako kalitatea ulertzen dugun bezala ez da legea betetzea, hori gutxieneko bat izango litzake. Legea, deno daukagu, legea edo araudia betetzeko behar hori, baina gu beti nahi duguna da legea baino, edo araudia baino, pausu bat aurrera joan. Eta azken finean nahi duguna da, gure bezeroen espektatibak gainditzea. Gure bezeroak zerbitzu maila bat espero baldin badu, gu nahi duguna da hori baino zerbitzua hobeagoa izatea. Eta nola ez? Nik uste dut goiz osoan ari gerala entzuten eta hitz egiten, bezeroak eta gehiago eskertzen du zerbitzu hori euskeraz jasotzea. Eta guzen dut ez dela berria,
Eta bai egia da, gure sektorean, gainera, nolabait esateko, beste bereizitasun badaukala, ez? Azken finean, pertsona bat fermapera etortzen denean, arlo desberdinetako jende askokin harremantzen da, hasi kudeaketa sailarekin, medikuarekin, erizainarekin, fisioterapeutarekin, gurekin harreman oso luzea izaten dute normalean. Eta orduan, harreman hori guztia, euskara osoan eman alizatea, ikusten dugu gero eta baloratuagoa dela enpresa eta langileen artean. Azken finean, gune duguna da, gure bezeroari bizimodua erraztea. Ez da besterik. Ikusten dituzue gero kalitatearen barnean, zer nolako akreditazioak edo zertifikatua ditugun, ISO 9001, kudeaketan gestiorako, inguru giroaren kudeaketarako 14001 ISO araua, EFQM 500 puntu baino gehiagoko maila, eta ikusten duzue hor behian, hemen nire atzean, baita ere, bai euskara sigilua daukagula. Orain dela 2007 urtean uste da ziginala, bai euskara munduan sakontzen, eta pixkanaka gure helburua da azkenian, bikain zerbitzu hori, zerbitzu bikaina eman nahi dugunez, bikain zerbitzu hori lortzea. Eta hori da, pixka bat, egiten ari gean pausuak. Guretzako funtsezkoa da azkenian, gure bezeroak ondo identifikatzen. Enpresa bakoitzak bere bezeroak ditu, eta bezero bakoitzak bere beharrak. Eta guk gure zerbitzu hori bezeroari eskaini ahal izateko, dudarik gabe ezagutu behar dugu bezero horien beharrak zeintzuk dira. Eta guk bi mailatan bereizten ditugu. Kanpo bezeroak, hor ikusten duzu, enpresak, hainbat aholkulari, babestutako langileak, noski, erakunde publikoak, hasieran hasi gara esaten harremanak ditugula, ez harremanak, baizik eta nolabait esateko gu tutelatzen gaituen erakundea ministeritza bera dela. Baina guk erakundekin eukitzen ditugun harremanak nahiko sakonak eta maiztasun handikoak izaten dira. Eta gero baita ere hornitzaileak. Guk ere baloratzen dugu gure enpresak dituen behar horietarako kontratatu behar ditugun hornitzaileak, euskara munduan pausuak eman badituzte, guretzako hori, kontratazio hori aurrera emateko, behintzat, esango genuke puntua gehiago duela, euskara munduan sakontzen eta lanean ari baldin bada. Eta gero ezin dugu gaztu baita ere, barne bezero batzu ditugula. Eta esan ditugun 250 langileok. Gu beti izaten dugu, ohitua gaudela etxean, gure familian, gure seme-alabekin, emaztearekin, gizonakin, senarrakin, guztiekin euskaraz egiten. Kalera ateratzen ganean, baita ere, nolabait, ohitua gaude, lagun artean, bintzat euskaraz hitz egiten, eta ikusten dugu alde horretatik aurrera pausuak eman diala, baina ikusten dugu enpresa barruan oraindik zeregin handia dagoela. Eta orduan, azken finean, lanera juten den edozein pertsonak, bere bizitza partikularrean egiten duen bezala, baita ere, bere bizitza profesionalean, euskara garatzeko aukera garrantzitsua dela pentsatzen dugu. Azken finean, beti esan hori da ez, hitzak haizeak ere ematen dituela, eta hori gertatu ez dadin, guk gure gestioa egiteko landu ditugun 56 prozedimendu, ISO 9001 arauak zertifikatu dituen prozedimentu horiek, dira nolabait guretzako gakoa. Zer egin behar dugu? Euskara prozedimendu horietan txertatu. Ez dago besterik. Guk prozedura bat baldin badaukagu, langile bat zaurituta fermapera etortzen denean aplikatu beharrekoa, nola egiten diogu harrera langile horri. Informazio bat ematen diogu, datu batzuk hartzen dizkiogu, egin dezagun euskeraz. Orduan, prozedimentu horretan adibidez, euskararen presentzia hildo horretatik egingo genuke. Informazio euskaraz emango genioke, harrera osoa euskaraz egiteko aukera emango genioke. Eta horrela, gainontzeko beste 45 prozedimenduetan. Eta horrela nolabait bermatzen dugu, gure euskaraz zerbitzu emateko ahalegin hori barneratua dugula. Eta hori gutxi balitz, baita ere nahi duguna da, 57. prozedimendua, nolabait prozedura linguistiko bat izatea. Hau da, fermapen barnean
nola ulertzen da, ze politika eduki behar dugu hizkuntzarekiko. Hori bere finean, hori prozedura bat izan dadila. Eta prozedura hori garatzeko, gero egingo ditugu, hainbat eta hainbat ekintza. Azken finean da euskara enpresa barnean integratzea. Guk esaten dugu askotan enpresa batera juten genean, prebentzioa egin behar duzu edo konbenizaizu egitea istripuak ez eukitzeko eta enpresak askotan esaten. Eta hori nola egiten da. Zenik, esaten diot kasko ipintzeko, botak ipintzeko, baina gero ez du egiten, badu egiten, mila gauza ez. Azkenian, berdina, enpresa batek prebentzio integratzen baldin badu bere prozedimendu guztietan, eta bere zuzendaritzak sentsibilizazioa baldin badauka hori aurrera emateko, normalian, efektikoa izango da, edo bere helburuak lortzeko probabilitate gehiago edukiko du, ezarrez baldin badu egiten baino. Eta hori da azken finean guk, Fremapen bultzatzen duguna eta egin nahi duguna kalitate aldetik. Erantzunkizun soziala. Gaur egunean ikusten dute eguneko gai badala erantzunkizun soziala eta Fremapen barruan politika bat daukagu, erantzunkizun soziala garatzen duen politika bat, 11 printzipioetan lantzen dena, eta hor ere, noski nahi duguna da, euskara uztartzea erantzunkizun sozial horretan. Gu gainera, enpresa oso berezia gea. Hau da, gu daukagun aktibitatea gaitik, berez daukagu erantzunkizun sozial bat. Gaur egunean, istripu larri bate gertatzen baldin bada, hildako badagoelako, edo oso larria dalako, egunkarietan, telebista, agertzen da. Nork esango lu, edo nork onartuko luke, hobeto esan da, gaur egun, olako ekintza baten aurrean, etikoak ez dian printzipio batzuk aplikatzea. Inork ere ez. Gu hori ja barneratua genukan eta ari ginen egiten. Horregaitik esaten dugu, erantzunkizun soziala berezkoa dugula Fremapen. Batez ere gure jarduerari oso lotuta dagoelako. Horregaitik esaten dugu, erantzunkizun sozialaren kutsu bat dugula Fremapeko langileek. Hori egina daukagu. Horregaitik, hortik aurrera garatzen dugun guztia oso neurrira egina egon behar da. Guri zaigu balio ziurazki beste enpresaskok garatuta dukaten politika. Gure jarduera desberdina delako. Orduan, azkenian baita egin behar dena, hori ez, enpresa bakoitzak egokitu beharko du bere aktibitatearen arabera, bere erantzunkizun soziala. Orduan, gainerak hori nola lantzen dugu Fremapen? Baita ere gure ekintza sozialaren bidez. Hau da, noski gure lanean, printzipio etikoak, berdintasuna, objetibitatea, gauza guztioik aplikatzen ditugu, baina gure jarduerarekin zerikusirik ez daukaten ekintzak ere garatzen saiatzen gea. Eta hori gure ekintza sozial barruan sartzen dugu. Adibidez, 2 urtetik behin egiten da olako lehiaketa bat, Fremapeko edozein pertsonak ONG baten bitartez proiektu bat aurkezten du. Eta Fremapeko 4.500 langilek aukeratzen dugu 2 urte horietan ze proiektu izango den babestua, ze proiektuetan bolkatuko garen, beraien diru laguntza lortzeko, eta azken finean, beraien proiektu hori garatu aldadin. Adibidez hori ditugu, hospital bat egitea Malauin, Afrikan. Eta, izan zen hori ONG baten bitartez proiektu horrek irabazi zuen, eta 2 urteetan egin genituen kanpaina guztiak, diru laguntza guztiak, lortu genituen diru laguntza guztiak gure proveedoren bitartez, gure langileen bitartez, Fremapeko langileen aportazioen bitartez, eta bar, horretara zuzenduak izan ziren. Eta, gero beste hainbat eta hainbat kanpaina egiten ditugunak, gabonetan jostailua jasotzea, eta bar. Guzti hori, guk ulertzen dugu, erantzunkizun sozialaren barruan dagoela. Gure aktibitateekin lotuta dauden ekintzak, baina baita ere gure aktibitateekin lotuta ez dauden ekintzak. Eta baita ere, lehen esan duguna ez, hitzak aizeak eraman ez ditzan, non sustatzen da gure erantzunkizun sozial hori, gure enpresako 3 zutabe garrantzitsuenetan. Kultura agerian, hori identifikatzen da Fremap zein dan, ze berezitasun daukan beste edozein mutuarekiko, nola identifikatzen garen eta nola nahi gaituzten gure bezeroak ikustia. 45 printzipio, 5. eta 6. erantzunkizun soziala garatzen dute. Helburu instituzionala, esan dugu urtero Fremapek helburu instituzional bat izaten duela, zerbitzu bikaina ematea, 2003 eta 2004 urtean,
helburu instituzionala izan zen, erantzukizun sozialaren garapena. Eta hor, bultzada oso garrantzitsua eman zitzaion helburu honi. Eta gero, gure plan estrategikoan, 3 urterako plan estrategiko horretan, ikusten ez hori 7. eta 9. helburuak eta 17. eta 21. programak, 89 programa horietatik 2, jorratzen dute gai hau. Orduan, lehen esaten duguna ez, ondo errotuta eta sustrai honak dauzka, gure eguneroko lanean, kontutan izan dezagun. Zailburu ditugu erantzukizun sozialean? Bertako legediak eta kanpoko legediak betetzea, noski. Gutxienez. Eta hor, esanguratsua da, NBE, hau da, Nazio Batuen Elkarte edo ONU, bezala ezagutzen den erakundeak daukan paktuari atxekita gaudela 2002 urtean geroztik. Bezeroekin, lankidekin, hornitzailekin, gizartearekin, harreman ditugun edo zeinekin, harreman arduratsua, etikoa, berdintasunean oinarritutako harremanak izatea. Eta hor daukagu, jokaera kode bat. Eta hor definitzen ditugu, harremanak nola dian gure bitartekari guztiekin. Partaide eta bultzatzea, eta hor daukagu, batzorde bat daukagu, Fremapen, 80 lagunez osatua, jendeak baita ere, bere partizipazioa izan dezan arlo honetan. Giza komunikazio kanalak sortzea, nola baiteko elbarritasuna duten pertsonek ere, posibilitate hori izan dizaten. Eta, hor adibidez, gure aplikazio informatiko guztiak, gure web horria, smartphonearen bitartez web horrirako lotura guztiak, ikusmen arazoak dituzten pertsonentzako baita ere, egokitua daukagu. Eta azken finean baita ere, erantzukizun sozialaren kudeaketarako sistema garatu. Hau da, gure kudeaketa normalerako esaten baldin badugu ISO araua daukagula, 9.001 araua daukagula, erantzukizun soziala garatzeko ere, gure araua daukagu. Eta hain hor erakundeak zertifikatua. Azken finean, kudeaketa egokia, erantzukizun soziala eta lana bateratu nahi ditugu. Eta horretarako, guk urtero erantzukizun sozial korporatiboaren txostena argitaratzen dugu, ikusteko zer ekintza egin ditugun, eta baita ere gure urteko txosten ekonomikoa. Erantzukizun soziala azken finean 3 arlotan, ekonomia arloan, esaten dugu guk errekurtso publikoak kudeatzen ditugula, behar bezalako erabilpena egin beharko du, errekurtso hauetan. Eta gaur egun eta gehiago. Ingurumenarekiko ere, gure jarrera responsable izan beharko da. Ez bakarrik araudia beteaz, guk izaten dugun bezala, baizik eta, guk sortzen ditugun adibidez, Fremapen sortzen diran gai kutsagarri guztiak, eta bere gestioa, legeak esaten duena baino, beti ere, epe motzeagoan egiten ditugu. Uste dugulako errespetu hori zor diogula inguru giroari. Eta noski, gizarteari. Eta hemen sartzen dugu guk euskera. Orain arte euskaraz gutxi esan dugu erantzukizun sozialaren barruan, baina hemen egongo litzake. Hau da, zerbitzu bikaino horren barruan. Gu pertsona baldin baditugu euskaraz gurekin harremanak edukina dituztenak, eta ez dakit, hilabete, 2 hilabete, 3 hilabete horietan gurekin konbibentzia bat izango duten pertsona horiek euskaraz nahi baldin badute, hori gure erresponsabilitate sozialaren barruan sartzen dugu eta horregaitik ikuspegi hau. Eta azken finean, jasangarria eta iraunkorra izan dadin erresponsabilitate soziala nahi deguna da, 3 arlo hauetan aman komuna den puntu hori aurkitzea. Eta horrela lortuko dugu, responsabilitate sozial hori errotuta egotea. Eta azken finean, Euskaran normalkuntza estrategikoa da Fremapentzat. Noski, bai ez, guk enpresa munduan nahi duguna da baita ere, Euskaren normalkuntza honetan, gure ale txiki hori ustea. Eta eguneroko jardueran, Euskara gure enpresan bizirik egotea. Ikusten duzu hor, ipintzen dudala enpresako langileen eta zuzendaritzaren konpromisoa. Hori da benetan gure punturik sendoena. Enpresa konprometituta dago, sensibilizatuta dago,
Eta hori guretzako aurrera pausu izugarria da euskara garatzen jarraitzeko. Orain dela 8 urte hasi ginen zerbait egiten, eta ikusten da, azkeneko urte hauetan eman ditugun pausoak, gero eta hobeagoak izan diela. Zergatik esaten dugu konpromiso hori dagoela, guk inkesta bat egin dugu, Euskara Plana definitu aurretik, diagnostiko bat egin dugu, eta ikusten da, 1/3 dela bakarrik, nolabait, interesik ez daukana. Euskara garatzen jarraitzeko. Eta ikusten dugu, 82 gainera prest dagoela zerbait egiteko. Hori garatu alizateko. Eta hori guretzako izan da, azkenian, guk ere ez genuen datu hau ezagutzen, eta benetan diagnostiko hori eta analizi hori ezagutu dugunean izan dugu, egia esan, gauzari zailen egin da daukagu, hemendik aurrerakoa, jendea prest baldin badago, idatzita, definitzea plan batean, eta aurrera egitean. Horregatik, langileen formakuntza bultzatzea da gure helburua, euskararen erabilpena trebatu, lanean naiz, lanetik kanpo, euskaraz bizitzeko. Eta formakuntza hori izango da, barne formakuntza, enpresak emango duena, eta gero kanpo formakuntza, norbera bere kabuz egiten ari dena, egingo du, erraztu, hori egin ahal izateko. Eta ja pixka bat laburpen bat egingo du, zein izan den gure ibilpidea, azkeneko 8 urte hauetan. Hasi ginen 3-4 pertsona, gauzak euskara ateratzen, ez geneukan ezer euskara munduan egina, bakoitzak sekien aplikatzen zuen, baina inungo loturari gabe. Eta orduan, gure lehen proposamena izan zen, bai euskara ziurtagiria bidean martxan jartzea, eta hor hasi ginen, urtero bereien bete beharrak ipintzen eta kumplitu ahal izaten, eta helburu horiek betetzen ari gean einean ikusi dugu, bai ziurtagiria barruan, baita ere, gero eta maila handiago lortu nahi degula. Eta orduan, horti dator, gure aurtengo konpromisua, euskara plan bat, implementatu behar dugula enpresa mailan. Eta zein da misioa? Demora guztian esaten nahi zen bezala, besorari zerbitzu euskaraz bermatzea. Langileen arteko harremanetan euskara erabiltzea, eta gizarteari zerbitzua euskaraz ematen dugula erakustea. Askok ez du hori ezagutzen, eta ferma bera etortzen dira, eta erderaz azten zaizkigu. Nik usten dut gure konpromiso da guk ere jarrera aktiboa bat izatea, lehenengo hitza euskaraz, eman diezagun aukera eta ikusi dezatela bereiek posibilitatea daukatela euskaraz egiteko. Eta gainerako guztia, plan horren garapena, 4 arlotan, ezagutza, erabilera, motivazioa eta erakundetzea, eta gero, arlo bakoitzean, erronka, estrategia eta helburuak definitu ditugu. Adibidez, motivazioa, zer egin dugu motivazioan? Motivazioan adibidez egin duguna da, gure intranetean, gune bat sortu dugu, 250 langile horiek, beren aportazioak egiteko, beren sugerentziak, beren ideiak, nolabait komunikazio kanal bat izan dezagun. Eta hori da pixka bat, egiten ari gana, naiz eta esan dudan 8 urte daramatzagula euskara munduan lanean, gu oraindik gure konsiderazioa, daukagun konsiderazioa da, azberriak gehala mundu honetan, pixkanaka hori bai pauso sendoagoak ematen ari gehala, eta balio bat daukagula ukaezina, eta dela, barnean daukagun motivazioa eta enpresak daukan motivazioa izugarria dela. Orduan, horrekin, esango genuke beste nolabaiteko karentziak behintzat asko tapatzen ditugula. Eta besterik gabe, nik hemendik behintzat animatu, ziur gaude gu lortu baldin badugu, zuek ere alde zuela eta seguru nago gainera, eta esango diguzue, jorratu dezuen bidea, gurea baino luzeagoa dela, eta espero dut, izan dezakegun harreman honetan, guri erakusteko gauza asko dituzuela. Eta besterik gabe, mila esker.